Bueno, beraz, estari banaketia gazatuko gara, eta 2013ko traineru txapelketa hirugarren postua lortu da trainerua Germio izan da, eta 20 minutu, 23 segundu eta 26 eguneko denbora. Beraz, zorritzenak kominetarrari. Permetan dagoz, igozko egote kominetarra, mesedez, txalo handi bat egunari. Ha quedado Germio con un tiempo de 20 minutos. Hor ikusten dugu, zurdabeko arraulari guztiak eta komenta dugu modura Pili Robles, funtzioetan dagoen alkatesia eta Borja Rodrigo, Bizkaiko Federazioko presidentia dagoz eurari, euren medallak edo zaritzak motu. Tal y como hemos comentado, Pili Robles, la alcaldesa en funciones, y Borja Rodrigo, presidente de la Federación Vizcaína de Remo, que está repartiendo las medallas a los remeros Bermeotarra. Soliona Gutilla. Bueno, eta Germio ¡Vamos, Sergio! Aurteko Bizkaiko txapelketa, 2013ko Bizkaiko txapelketan, bigarren postua zaitatu da trainerua, Portugalete eta 19 minutu, 58 segundu eta 27 eguneko denbora. Zorrizena Portugalete dugu. Por lo tanto, zaritzak hartze, eta komenta dugu modura, funtzioetan dagoen alkateza Pili Robles eta Borja Rodrigo, Bizkaiko Federazioko presidentia dagoz zaritzak beratzen. Vemos a todos los remeros de Portugalete recibiendo su medalla por este segundo puesto conseguido el día de hoy. Y tal y como hemos comentado, está repartiendo los premios Pili Robles, alcaldesa en funciones, y Borja Rodrigo, presidente de la Federación Vizcaína de Remo. Zorritzen adenari, Txalo Bilbao, Bueno, eta Portugaleteko arraularitzak kioskotik bajatzen ikasen bizartian, komenta 2013ko traineru txapelduna artekoak kaiku dugula, 19:54 denbora. Eta komenta dugu modura, egintzako 12. txapela da, eta 5. garraitza. Beraz, gaitutarra, egon gora eta egituna. Unarte komenta dugu modura, Pili Robles, funtzioetan dagoen alkatesia eta Borja Rodrigo, Bizkaiko Federazioko presidentia dagoz zaritzak banatzen. Bueno, eta hor, Kaikutarrari euren dominak ipinitza gero, Bizkaiko txapeldun
Eitzen da bezen ikurriña, Pili Robles funtzioetan dagoen alkateziak emongo dutzi, eta hotxe ikusiko dugu, zelan, ikurriña horregaz kontutarrak ingo da bezen ospakizuna. Beraz, zorionak mutilari. Hor ikusten dugu, Pili Robles, ikurriñagaz, eta Cristian Garba patroiari mogo dago.